Eta orain, Salif Teika musikariaren tekere kantuarekin bagoaz Afrika aldera, gaur ibili munduan tartean, agurtzane belauntzaran. Agurtzane belauntzaran, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, lehenengo aldia ari garena zurekin hemen Tolosatik zuzenean. Bai, zuedi begira gaur. Bai, ez, ze ondo, azkenean. Azkenean. 3 aste daramatzagu, baina oraindik lehen aldiak dauzkagu, bitu ze ondo. Ze ondo. Bueno, zurekin orain arte ezagutu ditugu Zimbabue eta Mozambike. Kasu honetan, eremu zabalago bat ekarri diguzu. Herrialdeetan oinarritu beharrean, lakuetan jarriko dugu fokua gaur, Malawi, Tanganika eta Victoria lakuetan, eta zuk nahi diguzulako batetik Europarrok Afrikarekiko dugun beste sinismen bat, ez? Beste sinismen asko hietako bat gezurtatu, eta da Afrika ez dela kontinente lehorra. Bakarrik. Hori da. Zer gerratu izan du zait, nik eskoletan hitzaldiak ematen ditut, munduko eskolak eta mundua eskola, eta Afrikari buruz hitzeitiko garaian gustatzen zait galdetzea ikaslei, eta zuek zer dakizu Afrikari buruz, eta orduan hasten dira, ez du eurikiten, badau sekulako gozea, eta ematen dizkiate olako adjetibo negatibo pilo bat, eta urrengo galdera da, zuek egontzate Afrikan, eta erantzuna da, sekula ez. Orduan, badugolako, aurriritzi mordoa eraiki ditugu Afrikari buruz eta gauza askori buruz, eta orduan bengoatzen naiz hau galdetu niela Zimbabweko Zambeze ibaia atzean zetorren argazki batekin, eta esan ziaten Afrika kontinente lehorra zela. Orduan, beraiek ez zuten argazkia ulertu, ez? Eta Afrikan dare errekak, ola, mundialak, ez? Nik Afrikako errekak urremari izugarriakin, eta nik orduan hango errekak ikusten ditu danen, pentsatzen dut, Tolosaldeko jendek edo Nerarriko jendek, Berrobiko jendek erreka horiek ikustean, ze pentsatuko luketen, ze hori ibaia datorrenen urez gainezka denak, hau urpile eta, bai, asko, baina, munduan ere erreka zoragarriak badaude, eta, laku asko eman die sorrera erreka horiei, eta pixko bat horren inguruan hitzeitera nator, hiru erreginen inguruan, ez? Pixko bat, 3 laku handienak dira. Eta gero, aintzirekin batera, Rift Baiara ere ekarri diguzu, nola azaldu zer den Rift Baiara? Bueno, irratez bestalde geologo bat balima dau, barka beza, berorrek. Atzo deialdi bat egin genion geologo bati. Atzo Tolosan izango da geologorik, da nintzen konturatzen dago esan, Asir Hilario adibidez, claro. Hilario, bai. Jakin gabe nortzen, banekin Tolosak bazeukala... Tolosak denetik. Bat baino gehiago izango ditu. Eta antropologoak zesanik ez horria. Hori da, baina pixko bat Ritz Bailara izango litzake olako austura geologikoa, eta Afrikako mapa hartuko bagenu, ikusiko genuke eskubialdea, Ritz Bailara dela, Bailara bada, hori da, baina pixkanaka Afrika zatitzen ari da. Eta Afrikako ekialdea hemendik milioiko urtetara, aparte ongo da ez, eta dirudienez 16 milimetro
ari da separatzen, pixkanaka, eta Djiboutina hasten da ustura hori, eta 5.000 kilometrotan, laku hauetatik, laku hauek tarteko diala, ustura hori gertatzen ari da, ez? Eta ez da bakarrik Afrika. Ez, esaten da Asiarekin lotzen... Hori ez nekin, baina, arrate, bida, arrate. deitu dezala geologo batek hau argitzeko, edo... Baina... Asensio, tardatzen nahi zea, dei bat iten. Ez dakit hor dauden plakak eta pentsatzen dut, karo, mugitzen nahiko dira. Eta, lurrazpitik, itxaso azpitik, eta bar, ez? Bai, azkenean... Eta beraz, ez dauka zer ikusirik gure muga fisikoekin, ez? Guk ezartzen ditugun mugekin. Beraz, imaginatu behar dugu hori, oso eremu zabala, eta dela pixka bat hori, aurten ari dela, mugitzen hori da. Berak ere, eraberean, bera badelako muga bat izan daitekena, ez? Bueno, saiatuko gara gaur lakuei erreparatuta hitzez behintzat bertara gerturatzen, ez? Deskribatzen eta saiatuko gara. Eta hori, lehen aipatu dugu, karri dituzu hiru antzira edo laku handienak, direla Malawi, Tanganika eta Victoria. Eta, errepasatuko ditugu banan-bana, ez da? Bai. Hasiko gara Malawitik? Malawitik hasiko gara. Eta hasiko gara Malawitik, zenik nire bidaia Malawi laukotik hasi nuen orduan pixko bat, nire bidai horri jarraituz ez. Eta, Malawi lakua, Malawiko mugetan dago, eta Mozambikeko mugetan ere badago. Eta, Mozambiken niasa deitzen diote, Malawi, orduan bakoitzak berea hemen. Baina, badalaku bat, non Malawi dago barnekaldean, Malawik ez du kostalderik, baina laku honek ematen dio kostaldearen sentsazioa, ez? Eta sekulako arnasa. Bai, sekulakoa, eta gaina, ur geza edukitzeak ere aberastasuna ekartzen du, ez? Horrek esan nahi dulako, badituztela baratzeak erregatzeko aukera, garbitasuna ere, azkenean garbitzeko aukera dute, eta beraientzako lakua da, azkenean etxeko zati bat duzela, ze ontziak garbitzen dituzte, beraiek antxe garbitzen dira. Ohartu behar dugu, Malawi oso herrialde txiroa dela, bai? Malawin, gabezi asko gaude, eta orduan, laku honek ematen dio olako freskura bat, eta, urak ekartzen duen aberastasun guzti horrekin, ez? Eta Malawi lakua imaginatzeko garaian, imaginatu behar dugu, 500, imaginatu ez, hala da, 560 kilometro luze, eta 75 kilometro zabal dituen laku batez aigea. Hori zer da, latza da. Lakuaren, bai, lakuaren iskina baten jartzen zeanean, hauntzak abei da, horizontera begira, itxasua dirudi, da, zoragarria. Eta edarra da, ze bainatzen zea, eta gero, garbia teatzen zea, azala gazitu gabe, eta da, ederra da, ez? Eta badauka olako zona bat, hegoaldean Lilonguetik, Hiriburutik beherago, Monkey Bay izena duen toki bada, eta ditu olako ur gardenak, badago aukera, urpekaritza egiteko, da toki zoragarria iribiltzeko ere, piraguan iribiltzeko, eta da, gero egia da, hori pixko bat, gure zaletasunei begira, ez? Baina, esan nahi zut, pixka eta Afrikako bizitza ezagutzeko ere, esertzen zea urriskinean, zai, eta arrantzaleak datoz, gero, arraia erosiko duten emakumeak, non merkatura emango duten, orduan, egon zaitezkean txe, lasaiarren, 2-3-4 pixkat eguneroko bizin moduaren zantzuak berreskuratzen eta pixkatango parte sentitzen ere, ez? Hortik zer irakurri dut arrantzalen paradisua. Daiteke orduan hori, ez? Kostako giroa nabarmentzen dela, esan duzu, barkuak, arrantza... Bai, eta barkuak dio denean txalupak dira, kanoak, imaginatu behar ditugu Afrikako moduan, ez? Oso arrantza ez zindugu imaginatu olako... Portu bat. Bai, eta badago ere, zean Malawi lakuaren erdian dago uarte bat likoma izena duna, da zoragarria baobab zuaitzez, josita sekulako baobab zuaitzak, eta hor egiten du barku batek ibilaldia egiten du, hilala lakua da, barkua da, itxasontzia da, itxasez, kasu honetan lakuontzia da, eta zoragarria da bertan bidaiatzea, ez? Baina,
batzutan izurratu iten da, orduan, horretentzea zai, aste hartan etorri behar du, baina izurratu da, orduan, datorren aste hartan hemen gatu beharko zen, bueno, lasai, hemen txegatuko arrantzalei behidat, orduan, horrek bai ekartzen du Afrikako patxada hori, ez? Eta presaka bali mazabiltze, Europan gatu mesedez. Hori da, hain zuzen hori aipatzen zigun aurrekoan Angel Kuerdok, non zen, Transmongoliano, ez? Transmongolianoa, eta... Bueno, ez dakit, edo Indiako bat espresa. Afrikakoan zen? Afrikakoa zen. Nairobitik abiatzen den orduan. Vale, hori zen. Eta esaten zigun, hori ordutegiak berak hartzeko asmoa zuela tren hori, baina ordutegia eta esaten zigun, bai, orain pasako da, baina gian pasatzen zirela, ez dakit 10 ordu. Eta hor zai egon behar zela eta patxada. Bai. Eta gaina, ala behar gaina. Bai, ez du, ez dira, aserretu bengo gainatek. Bai, eta hor konturatzen zea gu juten gala askotan olako autokontrola eta yoga eta egitea, eta yoga euneroko nitxe du, ze gutena kontrolatutoki behar deu, baina, bueno, gauzak datozen moduan hartu behar die, eta epaiketa ere errese eramaten dugu, ez? Eske ze motelak dien, eta ze tal, eta... Hau, etzan gertatuko antzean, hola, gauzek ez du funtzionatzen da, bueno, funtzionatzen dute hango modura. Ez da erresa, ez da erresa. Ez da erresa, baino nik uste ikasteko ere badagoela, epaitu baino autokritikatik eta beste modu batera ez ikustetik gauzak, ze... Bueno, Malawi edo Niasa, zuk esan duzun bezala, da 3. handiena, ekarri dizkiguzu 3 handienak, 3. handiena, 2. Tanganika. Bai, Tanganika. Tanganika nolakoa da? Tanganika oso luzea da. Eta handia da ere, ez? Tanganika ditu 673 kilometro luze, osa, luzeagoa da, oso luzanga da, eta estue da, hori da, bai. Eta Tanganikan, aipatu nahi nun, Gombe Parke Nazionala, eta hor dago Tanganika iparraldean, pixkat Burundikin eta mugan, Burundi eta Ruandan ez dauka urruti, ez du muga itxe, baina ez da urruti, eta Tanganika lakura urbildu nintzenean, eta hartu nuen nolako txalupa bat, beraien txalupa bat, non ulertzen dezun baterak nola funtzionatzen duten, zoritxarrez. Han honen Gombe Parke Nazional eruntz, zegoen sekulako badia olako baiara menditsuak, sekulako aldapak, eta ikusten nun, mendik guztik zeudela liso, zuaitzi gabe, horrek esan nahi deforestazioa jasan dutela baso horiek. Ez da horrela direla, baina alako baten zoaz urbiltzen toki olako zubaitzez beteriko toki batera, eta horrek esan nahi du Gombe National Parkera urbiltzen da egiala, oso parke txikie da, Tanzaniako parkerik txikiena da, eta hor sekulako lan nahi du Jane Goodall, primatologak, bera ingelesa da, emakume ingelesa da, baina benetan berak Afrikako espiritua bereganatu du eta sekulako lan egin du txinpantzen portaerak eta ikertzen eta bereingatik ikasten, eta sekulako lan egin nahi da ere Afrikarrak, kasu honetan Tanzaniarrak kontzientziatzen natura eta kontserbazioak daukan garrantziaz, eta sekulako lan egin nahi da hitz egiten du hizkuntza, beraien hizkuntza hitz egiten du, horrek ikeragarri gerturatzen du beraien gana, bai, eta oso emakume humila da, nik sortea okinun, ze Gombera joan nintzanean bera antzegon. Bai, eta aitzian National Geographickoak dokumentalak grabatzen berarekin, orduan beha, nahiko haiekin zegonez, baina aldan gutxina molestatu nun, edo saiatu nintzen, baina, netzako plazerra izan zen, eta, ezagutzen ez dunak, agian ezagutuko du, ze juten da beti, olako, muñeko batekin edo panpin batekin txinpantze baten itxura dukana, eta platano bajaten dijo txinpantzea, orduan bera beti juten da itzaldiak ematera panpintxo horrekin, ez? Eta zolagarria da, ze bea erabakizun han bizitzea, orduan juntzan oso gazteko, eta 4-6 urtekin juntzan area, eta han geratu da bizitzen, baina egia da orain agian Ingalaterran ere pasatzen dula denbora, baina bere etxea, dau, Gombe National Parken da, etxe xume bat, eta berak ez du, berak parean dauke Tanganika lakua, sekulako laku politia, baina ez ditu zuaitzak moztu ikuspegia
hobea izateko, baizik eta utzi dio basoa izaten, eta berak bere etxea pixkat integratu du paisaian, eta egia esan berak ejemploarekin, irakaspenak ematen ditu, ez? Eta oso emakume maitea da, eta Eta nazioartean ezaguna. Oso ezaguna, Jane Goodall oso ezaguna da, eta ezagutzen ez badezue, bida, ointxe apuntatu libretatxoan, kuadernotxoan bere izena, eta daude bideo bat, edo liburuak berari buruzkoak, eta bar, hoxe, Jane Goodall. Ze politia deskubritzea agurtzanean analogikoa dela. Apuntatu libretatxoan, Beste apuntatu mobilean edo bialdu zure buruari WhatsApp bat edo lako gauzak eta ez. Apuntatu libretatxoan, hortxe dauka agurtzanean maigainan bere libretatxoa, apunteak eskuz hartuta eta ze polita. Noski. Nire oso libreta zalean naiz, baina gure egia da, egunerokoan, azkenean bukatzen etela mobilaren transportan erortzen, eta enbidia eman dit. Lana ere hortan aritzen zarelako, ez? Bai, ez dakit. Eta zuk esan duzu, bidaia, egin zenuen bidaia. Zuk bidaia egin zenuen 3... Bai, baina lanagatik inun bidai hori, Osa, nila Malauin egonan nintzen aurretiken, 2010an, eta sorpresa ikeragarra izan zen, baina gero Malauira itzuli nintzen lanera. 2014an edo 4 urte geroago, eta gero ja lanea junitzanean nik banun Afrikako 3 lakuak bidaiak gidatzeko egin beharra, orduan lehenagotik junitzen ni bakarrik, eta ni bakarrik inun lehenengo, eta gero 16 laguneko talde bat etorri zitzaidan, eta nola prestatzen dituzu bidaia horiek, orain kuriosidadez, sortu zaidala. Ara, baldauko deun boanekoa, bai. Libretatxoakin, hasi. Bidaiak prestatzeko garaian, normalean, destinoak ezagutzen ez baditugu, agentziak lehenago bidaltzen gaitu, eta batzutan izaten ditugu antzai, gidariak edo ez, edo adibidez nik Malauin gidari bat neuken, baina utzi zian Tanzaniako mugan, eta nik nire autobus publikotan bidaiatu behar izan nun, eta oso batzutan gogorra da destino batzutan bakarrik bidaiatzea, eta gaina autobus publikoetan, edo trenetan, edo erresago da txofer balin maukezu, azkenean arekin baten zaitu, hori da, eta zaion berdezu, eta ez 3 ordu behan dugu ator, baina osoaz pixko bat ruta batekin, eta ibilbide batekin, eta horren arabera zoaz tokiak ezagutzen, jende ezagutzen, hotelak ezagutzen, gidari lokalak ezagutzen, eta pixko bat, hori da, prestaketa oso gainetik, Bueno, baina ondo, zuk ere ereduarekin beraz gidatzen duzu. Eredua? Eredua, esan nahi dute... Ejemploarekin esatzen no? Bai, normalean bai. Dela, liburuetan eta irakurtzen dugun, eta beti esaten duguna ez, Europako begiradatik. Bueno, 3. lakua, Victoria lakua, hau joan gara... 3tik batera, hau da Afrikako lakurik handiena, mundu mailan 2. Bai. Amerikar kontinenteko superior aintziraren ondoren, 2. handiena. 2. handiena, hori da, eta berez ez da luzanga, da olosako borobil tankerako bada, eta berez ez da oso luzea, 337 kilometro, baino kontu da oso potokoa dela. Besteak die luxangak die, bare baten tankerako die, baina hau da, potokitoa da, bai da borobiltxoa. Bai, borobiltxoa. Eta, pixko bat, Victoria da oso izen koloniala, izen horri dagokio, Inglaterrako erreginaren omenez jarri zioten izen hori, nola ez, British Colonies. Komentatu genuen hemen, nola zan posible gaur egun oendikan izen hori eramatea bai, pixko bat lakuak. Ari gela borroborean daude pixko bat arrazismoaren kontuak eta kolonialismoarenak eta Afrikarrok eta Europarrok indizagun iraultza eta proposatu diezaiokegu bagian Inglaterrako koroari. Beste izen bat, Bai, noski. Baina askotan hori gizartearen beraren eskuere badago, kontua da, hortarako alduntze bat dagoela medio, baina jatorrizko hizkuntzan ziur laku horiek bazutela izen bat, edo bertakoek nolabait dituko ziotela, gertatzen dana kasu hori galdu egin dela, baina batzutan badaude borroko horiek, eta mundo natiboak edo izaten du izen bat, eta gero instituzionalki jartzen zaio
bestea. Euskal Herrian ere gertatu da Osurrunera joan gabe, eta ezain urruti joan gabe denbora. Bai, eta gero, nola, dituzten hainbesteko kilometro pile, gian punta baten deitzen zioten modu batera, bestean, orduan pixka da, uniformatzeko, izen bat, eta listo, ez? Eta gainak gero historia liburuetan, izen hauek agertzen dira. Orduan, azkenean, inkonstienteki, barneratzen ditugu izenak, eta hori, ohitura txarrak hartzen ditugu, baina, bueno. Askotan agurtzen, lakua hori ere, lakua bera deitzen diete. Bai. Lakura noa, edo handago lakua. Bai, uste, Tanganika beraien hizkuntzan lakua zela. Orduan, Tanganikalek, lakua. Baina, esango dute, Afrikarrek esango dute, tontok aldi etxuriok. Lakua, gertatzen dira, bai. Eta, bueno, Victoria lakua, ni egon nintzen Ugandako mugetan, eta hor pixko bat, Victoria lakua eta Uganda, Niloren sorburuarekin oso lotuta daude, ez? Eta 19. mendean, Afrikako mapa marrazten zutenean, Inglaterrako elkarte geografikoan, zegoen olako barearen tankerako zeak zeuden, bare formako lakuak zeuden, eta deitzen zioten barearen mapa, el mapa de la babosa edo, deitzen zaiona, bai. Eta kontua da, Inglaterrak nahizuela pixko bat Afrika deskubritu edo Afrikako mugak ikusi zeintzuk zian, ze askotan, bai, deitzen ziaten derrepente Manikaland edo olako izena jartzen zizkete, baina etzekiten ziur zertzegoen lurralde hortan, ez? Orduan, Ingalaterrantzako izan zen sekulako, medaia jarrezun, ez? Bere esploratzaileek bi abitu ziren, Barton eta Speke, eta, Barton bada liburu bat, gomendatu nahi detena, en busca de las fuentes del Nilo, eta hor, oso ondo aztalaratzen du esploratzaile hauen bizitza esploratzaile bezala, zen ez da europearrak izan, ausartak ere baziren, ez? Jutea urruneko lurralde batea, non, ez dakizu ze aurkituko ez duen, eta gero gauza asko gaizkin zituzten, ados, esklabutza eta horre atzetik datuzte, baina beraien bizipenak eta beraien egunerokoak irakurtzea, eta ze pasioz, eta ze goraberakin, eta zenbat gaixotasun pasa zituzten, ia hiltzorian egon ziren, baina, azkenean kontua da, Barton zela pertsonai bat, pertsonalitatea handikoa, berak hizkuntza asko hitz egiten zituen, gaina disfrazatzen zen agian arabez, eta sartzen zen, zan tipo bat kuriosoa, orain ez dakitolako jende asko bagauden mundu honetan, baina kuriosoa zen, eta gero zen Speke, eta pixka bat zen bere laguntzainen modukoa, baina Barton gaixo jartzen da, eta Spekek bilatzen ditu, bere ustez, bilatzen du Niloren sorburua Victoria lakuan. Esaten dute badagola horre korronte berezi bat, ez? Nik ez dakit hortik zer irakurri dut, badagola Victoria lakuan korronte berezi bat, eta hor dela, hor omen da, hasiera puntua deitzen diotena. Hori da, dagolako urjauzi batzuetan, eta hori diote dela sorburua. Orduan, hor gero kontua zen, historia liburuetan zein agertuko zen, sorburu horren deskubritzaile. Ego ordurako asmatuta zegoen, ez da? Bai, eta gainak gizonkeri asko zeukean ikuste gizon hauek, eta kontua da, Spekek aurkitu zitula, baina demagun tribunal baten aurrean edo bere esplikazioak eman bertzitun egunean, hil egintzen. Eta diote, tiroz, itzein dugu, ez, nik uste ere bazela olako, bazeukan humiltas, berak bazuen, olako indar bat, ez, esploratzaile izateko ere, eta toki hortara juteko eta aurkitzeko, baina gero humilare bazen, eta Bartonek zeukan sekulako pertsonalitatea, eta nik uste indar gehiago zeukela, ez, indar gehiago, psikologia aldetik behatuta, baina Speke gizajoa hilda gertu zen, eta esan duten bere buruaz beste egin zutela. Baina, udara hontan, muga asko itxita hongo dianez, eta zuen asmoa balin bazan Afrikara bidaiatzea, bidaiatu liburutegira, erosi liburua, eta bidaiatuko dezuen. Hori da, zebakizue, agurtzane belauntzarenek beti, bere txanda denean, ekartzen digula Afrika, eta ekartzen dizkigu, landutako gaiarekin, eta Afrikarekin lotutako literatur proposamenak, eta hau izan da lehena, en busca de las fuentes del Nilo, Tim Gilena. Hori da. Oso ondo, eta gero ekarri dizkiguzu beste bi
Bai. Afrikara bidaiatu behar duen edo zeini gomendatzen diot, esaten dut, beti argi guztien dut, Afrika kontinente badala. Eta 54 herrialde ditula, guztiz ezberdinak. Baina irakurketa maite duenak, eta Afrikari buruz zerbait jakin nahi duenak, edo jakiteko gogoa piztu bali maizuet, hau eta gero, derrigorrezko liburua, etxeko liburutegien eukitzeko, apalategien eukitzeko, Ebano, Richard Kapuscinskiren Ebano, eta Kapuscinski kazetaria zen, poloniarra, eta berak hainbat bidaia egin zituen, eta hainbat liburu idatzi zituen Afrikaren inguruan, edo Iranen inguruan, El Shah, Irani buruz adibidez, eta bestela behagontzan ebai Angolako gerran egontzan, eta idatzen un dia mas con vida, gero filma indutena, eta Ebano ere idatzezun, eta, garai hortan, Afrika deskolonizatzen hasi zen garaian, Kapuscinski Afrikara juntzan berri emaile gisa, eta idazten du empatia handiarekin, Afrikarekiko empatia handiarekin, eta eurozentrismoa alde batera utziz, ez? Eta benetan, iruntzen zait, irakurketa oso gomendagarria. Gomendatu izan dut detenen, beti eskertu diate... Feedbacka beti ona, beti bai. Bai, esabete, ze ona, liburu gehi eroseko ditut, eta, horrek, poza ematen dit, ez? Egia da, nik pelikula ikusi nunean, sortu ziala, tiponen inguruko jakin mina, nola da posible... Claro, garai hortan Sovietar Batasunetik, ez? Polonia Sovietar Batasunaren esku egonda, olako perfil batek bukatzea justo olako prozesu baten erdian. Bai. Deigarria. Bai, oso eta gaina badugolako idazteko modu, erraza, baina interesgarria, eta gaina ikasten zoa, zena ez, badaude irakurketa batzuk, usten zaituztela, bai, ondo zion, baina honekin, ez, igual iztegira ez barkatu Google jotzen duzu. Bai, ez iztegira, ondo. Iztegira, jotzen duzu Googlera ez, bilaketak egitera ez, egia ote da honek kontatzen duena, bai, egia da. Edo entziklopediara. Entziklopediara, Armairutik... Lur entziklopedia. Detik eferako liburu hartu, eta horrezke bilez, da? Eta zer kontatzen du, berak ikusitakoa, alegia ez da novela bat. Ez dialogo kronika modukoak dira, baina batzutan gertatzen da europearrak idazten dutenean, dituztenean kronikak, nire iritziz, beraien burua gehiagi sartzen dute. Ni hori gehiagi sartzen dute, ni joan nintzen, ni iritsi nintzen, nik egin nuen, epala. Nik deskubritu nuen. Bai, ez, hori pixkat, eta orduan, Kapuscinskik iruditzen zait, ematen diela ahotsa bertakoei, eta, ideologikoki ere, agian, berekin, agian, bat egiten dut eta horregatik maite dut hainbeste. Baina ez da kasualia da, ze bere liburu guztiak osonak dira. Eta etzea bakarra, beraz. Ez, eta espero dut irratxai jautua gero, gehiago izatea. Igual uda hontan elkarri datziko diogu aizu irakurri dut, agurtzan ere gomendatutako laugarrena, eta hau denetan onena, ez? Badira batzuk. Neri txoritxo batek esan dit, zure saioak entzun ondoren, Arrate, urrengo bidaia, agurtzanerekin, ez dakit, nora, baina Afrikako herrialderen batera. Benetan? Txoritxorri esaiozu nahi dunen. Nik esan nion ere, baiet. Beraz, egunen batean. Beraz, zu ere bidai hortan Arrate. Bazo azte. Ebano irakurri behar duzu, bestela ez. Ados, ebano lehenengo. Bueno, eta, aizuta, bitartean saio egiten ari balin bagara, konexio egingo dugu handik, ez? Bikaina iruditu politzaidak, Hemen enbidia... Nire kronikak, baina ez Arratetik. Saiatuko gara pixka batango errealitatea. Hori da, Kapuscinskiren eredutik, ez? Bai. Arrate Kapuscinski. Hori lehenengo Ebano irakurriko dugu eta gero-gerokoak osando. Bigarrena, El antropólogo inocente. Bai, liburu hau mundiala da. Liburu hau antropologo batek idatzezun, Nigel Barley da bera ingelesa da, Inglaterrakoa, eta, da irakurketa oso divertigarria, oso celebrea, eta berak egintzun Kamerunen antropologo bezala lan bertan, trabajo de campo edo esaten zaion horri ez, eta berak... Landalana, hori, euskera zuzenean, landalana egintzun, eta egitan, beak bere buruatik parra ikeu, celebrakeri batzuk pasatzen zaizkio, eta orduan, bera dago douaio etniaren bizimodua aztertzen, baina
kasu honetan, beak bere burutaz parra egiten du zekao. Zuria izan da, pasatez ezkio zelebrakeri batzuk izan joi, eta zuri bat izan da Afrikara bizitza jutea, normalian ez, guk esan dugu aipatu dugu ez, hasten gela, baina nola egiten dute hau, hau gola enberko luket, eta berak bere buruaz egiten du barre ez, eta orduan, olako empatia bat sortzen zaizu tipo honekin, nigoatzen naiz, irakurtzen nuen liburu hau Donostia juten itzenen autobusen, eta trenen daula, eta parrez hasten ditzela. Da, nire ontontzunak esango zuen, neska honek zer duta. Dauzkaulako anekdota batzuk errealak dienak, eta beak ere pixko bat, zuritasun hori erredikulizatzen du, eta Bueno, ez da txarra ez? Ariketa bezala. Bai. Eta oso liburu gomendagarrie, divertigarrie, eta nik uste, hau zapore goixo baten uzten zaituna. Kameruni buruzari da, baina, pixko bat, hori, europeo horren zuritasun horri, kritikatxo gaiten diola. Ondo, ere hau zapore goixoarekin. Bai. Ez, gelditu gara, eta gurtzan, beti bezala, lazer bat. Eskerrik asko. Berdin. Gustora. Kasu honetan, lakuak eta Afrikaren errealitatea gugana ekartzeagatik. Eta besarkada handi bat. Berdin, besarkada handi bat. Hola, baina distantzia pixkarekin. Hemen gertu gaude, baina ezin gehiagi hurbildu. Besoak zabalduta, Bai. Afrikan jarraituko dugu alare, Mali giroan edo Sudan frantziarra izan zenan muga inguru hortan, Salif Keitaren Nyanjama kantu honekin, ez da ditu zondo nola oskatzen den, Nyanjama. Ondo izate.